Arratsaldeon. Hasi egingo gara. Arratsaldeon, zuei eskerrik asko hurbiltzeagatik Bidebarrietak antolatzen dituen literatura jardunaldi hauetara, eta noski Eider Rodriguezi eta Katixa Agirreri. Badakizue gaur barkamena eta errua izango dela gaia, beraien obran nola ikusten duten bi gai hauei buruz hitz egingo dugu. Pixka bat horretarako galderak egiteko oinarritzat hartu ditut Katixaren amek ez dute eleberria eta Eiderren eraikuntzarako materiala eleberria eta bihotza handiegia ipuin liburua batez lehendabiziko ipuina. Sarrera txiki bezala kontatu nahi nizuen, modu askotara irakurri daitezkela liburuak, irakurle bakoitzak berean egiten du. Eta anitzak dira liburuak, liburu jakin bat irakurtzera ematen dituen zergatiak. Baina idazleak eraikitzen dituen istorioak, trama geruza askotarikoak dira eta horrek beste handitasun bat ematen dio liburuari. Irakurle bezala, goiko geruzatik egin dezakezu ariketa, surfeatu, edo urpekarien moduan, gero eta sakonera handiagoren bila joan, oxigenoarekin edo gabe, iruditzen zait batzutan hori horrela irakurri daitezkela beraien liburuak ere. Eta istorio bakoitzak gordetzen dituen beste dimentsiotara joan zaitezke, idazleak proposatuta, edo bertan aurkitutako zerbaitek klik egiten duelako zure barne munduan. Eta horregatik gaude orain momentu honetan denak hemen ekitaldi honetan parte hartzeko. Galdera hitz egingo dugu eta egingo dugu galdetegi moduko bat 50 minutu ingurukoa eta ondoren beste 10-15 minutu edukiko dituzue galderak egiteko. Orduan eskertuko dizuet eskua edo keinu bat egitea mikrofonoa pasatu ahal izateko eta nahi baduzue aurkeztu zaitezte baita ere zuen izenak emanez. Ezagunak dira biak, baina zertzela da batzuk esatearren. Katixa Agirre ikus-entzunezko komunikazioan doktorea da, zutabegile hainbat berri paperetan eta idazlea. Haur eta gazteentzako liburuak argitaratu ditu eta helduentzako narrazio liburuak eta 3 eleberri. Horien artetik amek ez dute 2018an argitaratutakoa, eta liburu horretan oinarritu da Markol zine zuzendaria Salve Maria pelikula egiteko. Eta Eiderren kasuan, publizitate eta zinema ikasketak egindakoa zara, kazetari lanetan ibilia eta batez ere idazlea. Ipuin liburuak idatzi ditu, batez ere saiakerak eta komiki gidoigintzan publikatutako obra dauka baita ere. Eta 2021 batean, eraikuntzarako materiala izeneko lehen eleberria plazaratu zenuen. Eta 24an, Xabier Lete beka irabazi zenuen fikziozko eleberri bat idazteko. Pentsatzen dut laizter eukiko dugula aukera irakurtzeko. Eta baita ere, ekarri dut bihotza handiegia narrazio liburualen esan bezala, eta lehen da biziko ipuin horretan, oinarritu da Pilar Palomero zine zuzendariak Los Destellos filma egiteko. Eta biak daude zinematan edo plataformatan ikusgai. Orduan, hau esan da, lehen da biziko galdera botako diet. Eta da, zer etorri zitzaizuen burura bi gai hauez hitz egiteko proposamena jasotzean. Ni hasiko naiz. Arratsaldeon eta mila esker, Yolanda, aurkezpen honengatik, mila esker gonbidapenagatik eta beti da plazerra hemen egotea, konpainia noble honetan. Lehenengo gauza burura etorri zitzaidana barkamena eta errua entzuterakoan izan zen ze ondo ez dudala matasunari buruz berriro hitz egin behar. Baina gero zure galderak ikusita eta berriro ere horra joango ginela, azkenean erruduntasuna ere oso lotuta dago amatasunarekin, beraz ezinbestean horri buruz ere hitz egingo dugu, baina benetan, eta zintzoki esaten dizuet,
gaia etorri zitzaidanean, hizketa gai hau aurkeztu zitzaidanean, burura etorri zitzaidan lehenengo gauza, izan zen Juan Carlos Borboikoa, gure errege ohia. Bere irudia etorri zitzaidan, ospitaletik ateratzen muletekin, eta esanez, sentitzen dut, erratu naiz, ez da berriz gertatuko. Bai? Eta gero zuzenean etorri zitzaidan Alex Sarduiren irudia, Gatibuko abeslaria, bideo bat grabatzen eta kamerari esanez, arrazoi dekozue, sentitzen dut, bale, venga. Ez? Orduan, bueno, bi horiek etorri zitzaizkidan horrela lotuta, badago noski bien arteko lotura, baina agian etortzen zaidan ondorioa da, ze benetakoa den erru sentimendua eta ze zaila den ura simulatzea, ezta? Ze faltsua sentitzen den, benetan sentitzen ez denean. Ze faltsu sentitzen dugu hartzaile moduan, barkamen eskaera hori eta erruduntasun onarpen hori, ze faltsua den, faltsua denean. Badaude beste sentimendu batzuk agian errazago disimulatzen ditugunak, edo simulatzen ditugunak, baina erruduntasuna esango nuke ezetz, ez? Eta hemen erruari buruz ari garela ezinbestean hitz egin behar dugu gure ingurua eta gure erlijio katolikoak emandako utzitako arrasto horretaz, ez? Ni naiz erlijio horretan hasia izan, enago bataiatuta, naiz apenas mesetara joan, baina la ere onartzen dut herentzia hori eta sentitzen dut, eta badakite motxilan daramadala, ez? Eta baduka, baditu gauza honak, eta baditu gauza txarrak ere bai, uste dute. Elizak nola planteatzen duen erruaren kontua, ez? Zu apaizaren gana zoaz, nik ez dut inoiz egin, esan dut, baina, konfesatzen dena, joaten da apaizaren gana, kontatzen dio dana, bere pekatuak, egin dituen txarroiek, eta ez dakit, penitentzia batekin konpontzen da, ez? Eta penitentzia hori izango da, errezatzea ez dakiz zer, edo zeure buruari mina egitea ere bai, ez? Kasu batzuetan, estremotara joan da, horretara ere eramaten du erruak, ez? Eta nik pentsatzen dut, agian zerbait txarra egin duzu, norbaiti mina egin diozu, eta ez diozu zeure buruari mina egin behar horregatik. Joan behar duzu persona horrengana, eta berarekin konpontzen saiatu, ez? Baina Elizak ematen digu horrelako konponbide partikular bat, bastante narzisista izan daitekena, eta horrekin ematen du konpontzen dela, ez? Eta ikusten dut jendean ere inguruan gaur egun, ja Elizatik kanpoko testu inguru batean, zeinak, ez dakit, terapiara joaten den, eta terapian ikusten du, zerbaitetan erratu dela, zerbait txartu egin duela, norbaiti mina eman ziola, eta konpondu beharrean, ardura hori hartu beharrean, bere buruarekin hasten dena zergatik egin nuen hori, ze gaiztoa nahi zen, ez dakit zer, berriro ere, ariketan artista hori, benetan konpontzen ez duena egindako mina, ez? Orduan, errua agian utzi behar dugu, edo ondo dago erruak eramaten bagaitu ardura bat hartzera, ez? Eta esatera, onartzen dut egin dudana, eta orain saiatu beharko nuke konpontzen, ez? Hori guztia etorri zitzaidan burura. Naia, zerrez. Eskerrik asko, arratsaldeon danoi, eskerrik asko Yolanda, aurkezpenagatik, galdetegiagatik, eta Bidebarrietako lagunei gonbidapenagatik, eta zuetan hori ere bai. Etortzagatik hain egun betean, jakin dugu ez, jende interesante ugari dagoela gaur berriketan, ordu berean Bilbon. Neri lehenengo botean, Katixak esan duen bezala, amatasuna etorri zitzaidan, eta sekulako pereza eman zidan, ez? Badakit bukatuko egula horri buruz hizketan, ez dago irten biderik, ez? Eta gauzak daude esateko, ez? Baina lehenengo botean hori etorri zitzaidan. Gero etorri zitzaidan, idazletza ofizio moduan, zelotuta egon beti erruari
eta barkamenari. Alegia, nik goratzen dut, hasi nintzenean, hasi ginenean, ezakizuk sentsazio bera konpartitzen duzu, baina ni barka eske perpetu batean bizi nintzen, ez? Osea, ez nen bilen barkatu, baina barrutik neraman zera, esaten zaio mantra hori zen, ez? Gonbidatu bazara, ez? Festa batera azken momentua gonbidatu zaituzten hori bezala, ez? Inor zapalu gabe, kopari bota gabe, trabarik egin gabe, gauza deserosorik esan gabe, ez? Hola ibili nintzen urte askoan noski hori junda konponduz eta segurazki gelditu zaigu erru parteren bat, ez? Eta publikazio bakoitzan nik uste badaukala, nik bai eukitze beti, errua deitzen horren, nik publikatzen denean liburu bat, errua sentitzen dut. Zuritzaizu bertatzen? Neri ez. Parte txiki batean, Moztotako zuaitzen gatik? Ez. Ez, beti sentitzen, igual zerbait gaizki esan dut. Ez gaizki sintaktikoki, baizik eta ezagit, igual norbaiti... Mina egingo diozula norbaiti. Ez dagoat inor konkretua buruan, baina bai hauten da lotuta argitalpen garaia entragatzezunean erru pixka bat. Oantxe konturatzen ari nahi zortaz, eta oso abstraktua da ideia eta zaukate bat ere garatua, ez? Baina bai, hori badago, ez? Idazlea, bai, nik uste dut hori oso sakon genezakela hortan, ez? Gauza daudela esateko, ez? Azkenean asko irekitzen zari, behintzat idaztu danean ez dut pentsatzen beste zertan. Ez naiz autozentsura gongo da bai noski, baina ez daukat oso presente, ez? Orduan, ez dago ohituta hainbesteko askatasuna praktikatzera niretzako inongo esparrutan idazketan bezain. Orduan, agian da praktika falta, agian da hori, ez? Zerbait, ez? Oso ondo pasatzen zunean bezala, ez? Eta gero batzuten gertatzen da, ez? Errua, ez? Batzuk esatute ajea badela, ez? Parranda baten osteko ajea badela, baita ere kristautasunaren ondoriozko, ez? Ondo egi pasa dezu, hain penitentzia ajea izango da. Eta azkenik esan behar nun, nahi nola ere egin aldarri txiki bat haserrearen alde, zereti gaude barkamena eta hori, ondo dago, eta batzuetan oso beharrezkoa da, baina ez beti. Uste dut, barkamena ez dela beti beharrezkoa, eta ez dela beti ona. Eta batzuetan asko zobea dela, haserre egotea, ze haserreak ere, bezaitzake, gauza eta persona askoren gandik, ez? Eta, nik badauzkat haserretxo batzuk, egunero ureztatzeitu danak, nila landare baino gehiago. Batzutan, hoien bitartez jarraitzen degulako aurrera ere, beste ikuspegi batzuk ikusi ditzazkegulako. Bai, eta gero ere, agian ez da, horrek, ezakite, mandi ezazuke ere energia bat beste gauza batzuk egiteko, ez? Ongia eta gaizkia ez daude hain mugatuta, ez? Marra gorri batekin. Bai. Galdetu nahi nizuen baita ere histori bat idazteko prozesuan argi dituzuen, jorratuko dituzuen gaiak zeintzuk izango diren. Barne arkitektura horretan daukazuten hasiera batetik eginda edo eraikitzen joaten zareten. Gaia ez da erraza. Lehenik eta behin esan beharko genuke, edo definitu beharko genuke zer konsideratzen dugun gaia, ez? Orain ari ginen hizketan apur bat sartu horretik eta esaten ari ginen batzutan zerbaiten bilazoaz irakurgai batean eta topatu egiten duzu gai hori, ez? Lehenengo irakurraldi batean etzen hon ikusi, bigarrenean horren bilazoaz eta topatzen duzu, ez? Literatur lan bat benetan sakona baldin bada, konplexua baldin bada, gai asko izango ditu bere baitan, eta horrek eragiten du adibidez, irakurtzen duzu liburu bat gaztetan eta zerbait irakurtzen duzu, eta 20 urte beranduago beste zerbait topatzen duzu, ez? Ez dut uste gai bat dagoenik literatur lan batean. Normalean, gai asko daude, eta gehienetan ez dira ikusten, ez? Eta berdin gertatzen da, edo niri gertatzen zait behintzat, idazten dudanean. Nik idazten dut gaia zein den jakin gabe. Jakin nahian zein izango den gaia, ez? Eta joaten dira agertzen gauza batzuk. Konexio batzuk egiten joaten naiz.
Eta pentsatzen dut kontrolatzen ditudala gai batzuk, eta inkluso idaztera iristen naiz, eta batzutan olako eskemak egiten ditut, ez? Gai bat edo kontzeptu bat, eta nola lotzen da antzeko kontzeptuekin. Baina gero, handik urte batzuetara, edo beste norbaitek zerbait esan dialako, irakurle batek beste zerbait topatu duelako, ikusten dut hor bazeudela beste gauza batzuk momentuan oharkabean pasatu zitzaizkidanak. Orduan, gaia argi dut, edo gaiak argi ditut idatzi baino lehen, ez, beste gauza batzuk bai. Oso argi dut pertsonaia, adibidez. Nik garrantzi handia ematen diot pertsonaiari, protagonistari edo protagonistei. Haiek ezagutzeari, asko pentsatzen dut haiengan, benetako gertuko pertsonak izango balira bezala, biografia oso bat asmatzen diet, edo joaten zaie ateratzen, benetako erabateko biografia bat, eta hortik abiatzen naiz. Ez hainbeste gai bat buruan dudala. Nik bai eukitzen dut gaia nahiko presente, gero esatezuna, bukatzen dezunean, normalean jendeak esan da, esatezua bai, beste zerbaiti buruz zan, edo beste zerbait horri buruz ere idatzi dut, eta ikusten dezu, beste gai hori ere, baina nik normalean ematen diot garrantzia, saiatzen naiz, hitz bakar batera agian gehiago esatea da, baina idatzi nahiko nuken horren atzean dagoena, hitz bakar batera plegatzen, edo gai bakar batera, ez kontzeptuetara, ez? Bueno, batzutan tituloa bilatu behar dugunean ariketa hori egiten dugu, ez? Tituloa zein izango, pentsatu behar da pixka bat, ze kontzeptuekin ari garen, ze ideiekin, eta hor konkretatu egiten da pixka bat tituloa. Neri asko kostatzen zait tituloa Neri ere bai, eta ez dut inoiz pentsatu gola. Bueno. Ez dut neri ere oso zaila egiten zaidan zerbait da, baina ez dut inoiz lotzen gaiarekin begira. Baina hori, adibidez hori, bai, egoten da, gai potolo bat. Gero adarkatzen joaten dena, eta protagonistek eramatutena batera eta bestela, eta saiatzen za hor, nabardurak ateratzen, ez? Baina ni saiatzen naiz gaiarekin lan egiten, eta baita ere arkitektura aipatzen zenuen, eta eukitzen dut eskaleta moduko bat. Eta pixka bat hori mamitzen, ez? Pentsatzen dut gai bat daukazula eta adarrak aterako zaizkiola gai horri. Bai, gero Katixak esan duena, konexioak ere nahi gabe egiten dijoaz, ez? Idatziala, ez? Espero gabekoak sortzen dira zorionez. Eta hor joaten zara ulertzen, ez? Benetan zer idatzen ez, zuk agian uste duzu idazten ari zarela, edo idatzi nahiko zenukela, ez dakit zerri buruz, errukiari buruz. Baina agian idazten ari zara mendekuari buruz. Baina hitzak bai behar ditut, sostengu bezala edo aldamio bezala hasieran, ez? Egia esan, barkamena eta errua gaia izango zala esan ziatenean, ez dakit zergatik, zuen azkeneko liburuetan pensatu nun, eta baita ere lotu nun dana amatasunarekin, eta behar bada niri interesatzen zaidan gaia dalako, eta iruditzen zait dana dagola lotua, ezta? Amatasunak ere badaukalako alde batetik eta bestetik, eta non kokatzen zaren zu, bizitzako etapa ezberdinetan. Eta Eider, zure bihotza handiegia liburuan eta ipuinean hor badago ama alaben arteko harreman bat, ezta? Eta horren bidez amatasunaren inguruko begirada ezberdina, alde batetik ama alabarena eta beste batetik alaba eta amarena, ezta? Eta esan nahi nuen, errudun sentitzen direla pertsonaiak, baina ez dirala errudun sentitzen leku beretik. Binomio hori dagolako, gero dago bikote harremana baita ere, eta gero bikote harremana gehi Iñaki eta Isabelek daukaten harremana, eta nola joaten dana pixka bat alde batetik bestera eje guztiak aldatzen joaten dira, non begiratzen duzun. Nik uste dut, azkenean ez emakumezko guztio gaudela interpelatuak, ez zentzu hortan, ez amatasunagatik, izan ama izatea edo asemalabak izatea erabaki duzulako edo kontrakoagatik, baina interpelazio hori
badago, ez? Eta bada azkenean biziduik garen sistema honek montatuta daukan mekanismoetako bat, zeinaren bidez menderatu dezakezun gizatalde bat, ez? Alde batera edo bestera, ez? Orduan, imposible da hortik ies egitea, eta idazle bezala ere bai, ez? Jaima Lasartek idatzi zuen tesi bat ustut, 2009an argitaratu zuen, naiz goratzen, buelta hortan, beranduago igual izango zen, ze uste hartzen dituela, bera da, demagun, 2010an argitaratu zuela tesia, aurreko 30 urtetako euskal novela guztiak hartzen zitu nahintzat, eta, buruz ari naiz, baina norbaiti baldin badauka informazioa zuzendu, baina usteet, emakumezko protagonista zeukaten novelen 180, okerrez banago, emakumezkoek idatzitakoak ziren. Eta guztietan jorratzen zen amatasuna gai nagusi edo ia nagusi moduan. Eta 180an modu ezkorrean. Amatasunaren alde ezkorrak edo amatasunen kontrako diskurso bat. Orduan, eske inevitablea da, azkenean sartzen zara literaturaren esparru horretara joko zelaira, esan dezagun, eta hor baude lege batzuk, badago kanon bat, eta zu sartzen zara zure gorputzarekin, zure ideekin, zure imaginazioarekin, zure liburutxoekin, baina atzeti daukazu korronte oso bat, eta hor kokatu behar duzu, eta imposiblea da subgenero bezala ez kokatzea. Emakumezko bazara literatura egiten, ez? Eta orduan horren aurrean, neurriak hartu behar dituzu. Eta neurrietakoa da, amatasunari buruz hitz egitea, inkostienteki badare. Eta noski, gaizki. Ni adibidez, personalki bakitetzela hau galdera, baina hau bai fresko xamar dauka, baina egin nuen errepaso bat nire emakumezko ama personajen artean, ez dago, oso gutxi daude nire lagun amak bezain eskuzabal edo divertigarri edo alaiak. Edo ni bezain, esan edet, bakarri daude gauza, eta zaila da. Orduan, ipuin horretan ez, bihotza handia ipuin horretan aipatzen zenez, ama alaben arteko harreman badago, kontatuko dola labur-labur, baina da, alaba batek eskatzen dio bere amari, bere aita biologikoa, alegia, ama horrek eukizuen pareja hori zaintzeko laguntza. Zain dezan, eskatzen dio, alaba horrek kanpoan ikasten duelako, eta orduan, esate jo, mesedez, badakitez daukazula harremanik aitarekin, baina eskatzen dizut laguntzeko zaintzen, alegia, zain dezazut, nire egongo, eta beste aukera da nik ikasketak ustea, eta aitaren zaintzaz arduratzea, eta orduan, amak ez du zaindu nahi, ez duelako nahi, ez duelako ezer sentitzen gizon horrekiko, ez erru, ez xamurtasun, ez ardurarik, baina alabagatiko elkartasunagatik edo bera laguntzagatik ametitzen du hor sartzea, ez? Orduan, bueno, batzuk ulertzen dute ipuin hori, eskuzabaltasun ariketa moduan nik ez dut horrela ulertzen, netzako ez da hori. Baina, azkenean barkamena hitz bada, barkamenaren barruan zenba gauzak abitzen dira, ez orduan, ezakit nik uste dut idazten dugunean, zaiatzen garela hitzen ertz hoiek, pixka bat zartatzen, ez? Zerbait gehiago esan dezaten, edo zerbait gutxiago, ez? Orduan, pixka eta harretatik joan ez, baina. Barkamena batzutan pensatzen dut zer dator lehenago errua, barkamena dator erruaren ondoren, biak batera datoz, lotuta daudela esango nuke. Eta barkamena kanpotik dator edo barrutik dator. Bai, egia da. Batzutan ez gara konturatzen. Zure liburuan ere antzeman daiteke hori, ez? Igual zure liburuan
liburua hasten da modu violento batean, eta batzutan, esatez, bueno, aurrera jarraituko, baina haze gaia jarri didan Katixak hemen aurrean, begi aurrean, deserosoa da, ez? Eta ama batek hil ditulako bere bi umetxoak, eta protagonistak nahi du gai horren inguruan liburua idatzi, eta bueno, berak sentitzen ditu baita ere bere erruduntasuna ume badaukalako, eta lan egin behar dulako, ume utzi behar du, eta ez dakit noraino ez sentitzen den baita ere errudun beste ama horrek egin duenagatik. Bai, erru pilo bat sentitzen du, ama gehienak bezala, ez? Ez dago irabazterik, ez? Beti galduko duzu zerbait, beti sakrifikatuko duzu zerbait, eta horrek eramango zaitu erroduntasuna sentitzera. Ez dago, momentuz ez dugu asmatu iesbiderik. Eta nire protagonista honek ala sentitzen du ere, ez? Nik uste dut bilatzen duela bestearen erru ezin handiago hori, ez? Egin du inoiz egin behar ez dena, azken tabu apurtu du, bere seme-alabak ito egin ditu, gaineran. Eta ari begira, kontsolamendu apur bat bilatzen du, ez? Badago ni baino okerragorik. Bai. Egin dezaket nik, gauza asko, gaizki, baina naiz iritsiko inoiz estremo horretara, ez? Eta horrek, ematen dio, alibio alako bat, ez? Baina, iristen da momentu bat, zeinetan pentsatzen duen, nola ez duen ulertzen besteak zergatik egin duen, ez badugu ulertzen besteak zergatik egin duen, agian denok gara kapazak emakume hiltzaile horrek egin duena egiteko, ez? Momentuaren arabera, zirkunstantzien arabera, sorte txarraren ondorioz, zirkunstantzia guztiek bat egiten dute, galdu egiten duzu burua momentu batean, eta hori egitera iritsi zaitezke, ez? Eta nik uste protagonista ere, momenturen batean sentitzen dela kapaz, zirkunstantziek ala bultzatuko balute, hiltzaileak egin duena egiteko, ez? Eta horrek are erruduntasun handiagoa gehitzen dio. Bai, hain justu horrek ematen dizu muga, ez? Batzutan desoroso zaude, baina badakizu horreaino ezin dezula iritsi, ez? Eta orduan hor jartzen duzu argita garbi muga bat, ez da? Zuk esan duzu, Eider, ez zaizula iruditzen bihotz handiegian barkamena dagoenik edo hori bilatzen denik, ez? Baina momentu batean iruditzen zait badala agian ez da hori bilatzen dezuna edo nahi dezuna, baina Isabelek berak zuen zaindu nahi bere senarroia, baina era berean horrek laguntzen diola seguruenik bide bat egiten bere, ez dakit esan, nola esan, errudun sentitzen zen edo ez, azkenean zure alabari esatea ez duzula bere aita zaindu nahi, ez da erresa ere ez, eta iruditzen zaitor badagola bide bat bere burua barkatzeraino, ez dakite. Egazet, hola sentitzen, ez zait iruditzen Isabelek alako erru dosi erraldoi bat daukanik. Egiten du, azkenean oso modu funtzionalean, ez? Taperrak betetzen laguntzen den bezala alabari, laguntzen dio bere aita zaintzen. Ez da egia da, gero, demorarekin eta zaintzak aurrera egitearekin batera, ez egunek aurrera egitearekin batera, momenturen batean xamurtzen da pixka bat. Horrek ez du esan nahi barkatzen duenik, ez alegia, nire ustez, ni hori idazten egintzen, nik ez duen sentitzen, azkenean erredintzio bat horrez, horren ondorizik ez dut horrela bizi izan personaje horren idazketa, ez egiten du, eta momentu batean lehundu egiten da. Eta momentu batean, erdi gustora dago, edo, bihotza beratzen zaio. Baina, lehen esan duana zerreari buruz, ez? Azkenean, besteko modua da, ez? Gizon horrek oraindik, lehengoko gizon hori
izaten jarraitzen du, ez? Eta berari, modu batera edo bestera, kalte egiten dion norbait da. Baina, hala ere, nahikoa indar badauka eta nahikoa eskuzabaltasun edo nahikoa konpromiso edo nahikoa dena delako zaintzeko beste. Ordu, baina nik ez duke esango barkamena... Eta galdetu dezaket ze iritzi daukasun pelikularen inguruan, ze gai honen justo planteamendua hasieran berdintxua da, ez? Baina gero beste bide batetik. Claro, pelikulak beste toki batetik heltzen dio asuntoari, ez? Zagit ikusi duzuen, ez dugu spoilerrik egingo. Osa, Los Destellos izena du pelikulak, ez Pilar Palomero zuzendu Jolandak esan duen bezala, eta hartzen du ipuin hori oinarri, eta personaje hori oinarri, baina beste bat da zera garapena. Beste bat da, eta nik uste dut hor badagola markazio bat. Osa, hor badago hurbiltze bat, hor badago... Bueno, hasieran ez du nahi zaindu, baina marron, uste esaten duela, ez? Esaten dio alabari ez du zainduna, baina baina marron. Eta zaintzen du, eta hurbildu egiten dira, xamurtasuna dago, bihotza handian beste zerbait, ez da hori. Nire ustez emozio aldetik beste diferenteak dira, eta bersioa da, aldara bada, eta bere irakurketa, eta jende askok esan dite gero irakurri duen ipuina, ez, horrela ulertu duela. Nik ez dut horrela idatzi. Nik ez dut horrela ulertu. Pelikula ikusita gero irakurri dute ipuina eta iruditu zaie... Ez, egin dutenean nola konparaketa, ez, ikusi dutezuk esatezun hori, erabat diferenteak direla, ez, zentzu hortan, baina igual, bihotza handiegia irakurri dutenek esan didatez, ze ondo hurbiltzen zaiola. Nik ez horrela idatzi, baina nien naiz ipuin horren irakurlerik onena. Ni bakarrik naiz ipuin horren idazlea edo irakurleetako bat, orduan, gero bakoitzak nola... Igual hori jartzen du. Nik ez ahitzen jartzen du. Zuri entzun da, pensatzen dut, ez ote dan zer rol daukagun asignatuta emakume bezala, eta horrek ja egiten dizu irakurketa horrela izatea. Karo, niri gertan zedan, nik Euskal Lagun Medikoak eta daude kokoteraino hori ikustea, adibidez, jende gizonezkoak, gizonezko gaixoak, ez daukatenak zaintzailerik, inork ez ditu zaindu nahi, ez dutelako sortu, edo laguntalde bat, edo zaintza talde bat, segurazki ez dutelako praktikatu ere bai, eta azkenetan direnean, beraien emazte hoiak, edo beraien alabak zeinekin ez zeukaten harremanik, bueltatzen dira, oiek zaintzera, ez? Nik hortik idatzi nuen. Orduan etzako gehiago zen salaketa bat, edo... Osa, realidade hori. Baina, egia da gero beste zerbait izan dela, ez? Ez pelikularekin beste bat izan da, diskursoa erabat. Bai, oraindik gaudelako, batzutan kosta egiten dalako ateratzea, zuk esan dezun bezala gure kristautasun heziketa horretatik, ez dala beharrezkoa harreman handia izan Elizarekin, ez, edo kristau eskoletara joatea, baina gizartean hori, atmosferan hori dago. Eta konturatu gabe horrea joaten gera, ez? Bai, eta zaintzaren izaera femeninoa ere bai, ez? Bai, hori da. Esan nahi nizun, Katixa, amek ez dute novelan, narratzaileak bere tensioa propioa bizidula bere ama propioarekin. Alabak 18 urte zeuzkanean bizilekuz aldatu zelako, eta orduan alaba ama izatean oso bakarri sentitzen dalako. Batzutan alaba bihurtzen dalako, ama ulertu dezake, ama bihurtzen da alaba, hor sekulako uniberso personaiak lekuz aldatzen joaten direlako. Bai, liburuan ama ez eredugarri asko daude, eta protagonistaren ama ere bada ama ez eredugarri horietako bat, ez? Ez du jarraitu mandatua, ez du jarraitu egin behar zuena, eta kontatzen da, alabak 18 urte zituenean, berak pentsatu zuela hemen, nire lana eginda dago, ez? Ama dibortziatua da gainera, eta 18 urterekin, alabak 18 urte dituenean, dio ni, banoa hemendik, zu bakarri geratzen zara, etxea uzten dizut, eta errastasun batzuk, baina ni banoa Lanzarotera. Doala Lanzarotera, yoga egitera, ja, betiko, ez? Eta... Begiek dizdiz egin dizute. Nola? Begiek dizdiz egin dizute. Oso Lanzarote zalea naiz, Baina umeekin joaten naiz. Oso pozik, momentuz.
bueno, hor gauza ugaritako erabili nuen figura hori, ez, ama ausente hori, alde batetik, hori, ama ez eredugarrien bilduma batean, ama infantizida batekin hasi, eta beste hainbat pertsonai celebre, ama celebre, aurkeztu, ez, eta horietako bat zen, ama bat, zeinak, bueno, 18 urterekin, konsideratu dezakegu persona heldua dela, ez? Eta hala ere, deseroso egiten zaigun ikuste, edo niri deserosoa egin zitzaien edaztea hori, ez? Usten duela alaba hor, gainera aita bat ere badago hortik, baina, bueno, erdi ez dago aita askorik liburu honetan, eta daudenak erdi ilunpetan daude, ez dute asko pintatzen, haiek ez dutelako nahi, esan nahi dut, eta bueno, ama gaizto hori, ez? Naiz eta legalki, 18 urte dituen ez alabak, ezin diogun ezer leporatu, legalki ezin zaio leporatu, moralki bagian bai, ez? Eta gero, protagonistarentzako hori zailtasun erantsi bat zen, ama bihurtzerakoan ez badu izan eredu on bat, berarentzat ere zailago da ama bihurtzea, ez? Eta gainera, ez dauka ja gauza praktikoetara joan da, ez dauka nork zainduko dion umea, ez? Ez dauka sare familiar bat, personaiak, esan bezala badago aita bat hortik, baina diluituta. Eta ama bat ere oso ausentea dena, deitzen dio eta kasu handirik ere ez dio egiten telefonoz. Bueno, ama dago bere bizitza egiten, bere yoga erretiro perpetuo horretan, ez? Eta beraz, bueno, zailtasun erantzi horiek jarri nahi nizkion protagonistari pixka bat ere bere egoera larriago egiteko, bere egoera zailtzeko eta interesgarriagoa egiteko. Eta ama horrek ez dauka inungo errudun sentimendurik joan dalako yoga egitera? Ez dakigu, ez da inbeste sakontzen personai horretan, baina egin du. Eta aurrera egin du bere erabakiarekin, ez da bueltatu, ez? Pasa dira 12-14 urte eta ez da itzuli, beraz, pentsatzen dugu gustora dagoela zuen horrekin. Zure pelikula, liburuan oinarrita dagoen pelikulan, Salve Marian, ikusten duzu, ez dakit, aldendu egin dela edo bersioa identifikatzen duzuk esan nahi zenuenarekin? Bai, aldendu egin da, agian zure kasuan baino gehiago, eta joan da aldentzen gainera, prozesu luzea izan da, 5 urteko prozesua pelikula egin arte, eta ikusi dut bersio bakoitza nola joan den aldentzen, ez? Hor egin dutena batez ere izan da, nire liburuan bi ama zeuden infantizida, eta infantizida ez dena, idazlea dena eta ulertu nahi duena infantizidaren jokaera hori, baina inoiz soratzen ez dena, esan dezagun. Beti da, persona, badituela bere fantasia ilunak, badauka bere karga mental importantea, literaturaren bitartez erraza dena errepresentatzen, porque lehenengo personal idatzita dago, beraz, monologo horretan joaten gara bere burutazio guztiak jarraitzen, zineman hori ez da hain erraza, orduan lortu duten, edo bilatu duten irtenbidea da, benetan soratu dadila ere, ama hasiera batean soratuta etzegoena, aleia, ez infantizida baizik eta idazlea, ez? Ura ere soratu dadila, iritsi dadila mutur batetara zeinetan ematen duen benetan bere semearen kontra egingo duela, ez? Badago tentsio hori. Pelikula ikusten ari bazara, historioa ezagutu gabe, badaude terrore pelikula bat bihurtzen da. Terrorezko pelikula bat bihurtzen da momentu batean, ez? Eta hori liburuan ez zegoen. Ez dut askoz gehiago kontatu nahi da. Bai. Eta zu gidoian ez zu parte hartu bat ere? Ez, nik ez nuen parte hartu, ez. Eta galdera da baita ere, ama infantizida hori barkatu dezakegun irakurle bezala, ez? Egin duena ulertu dezakegun. Eta horreaino iritsi, ez? Gauza sinistezin bat egin du eta horrek barkazioa badauka. Bueno, igual kontua da nor garagu barkamen bat merezi dugula, ez barkatu behar dugula, ez, sentitzeko. Nor garagu, ez? Badago momentu bat, zeinetan konturatu nintzen, ume horiek, hilda zeuden umeak, ja guztiz tramatik kanpo zeuden, ez?
ja, bueno, lehenengo momentutik hilda daude, lehenengo kapituluan ja hilotz dira, ala agertzen dira, eta desagertu egiten dira, ez? Eta ni konturatu nintzen bezala, protagonista ere konturatzen da, eta batean konturatzen da ez dakizkiela bere izenak ere, ez? Eta orduan bilatzen du datu hori, nahi du jakin ze izen daukaten bi ume horiek, eta dedikatzen die kapitulo bat, ez? Zer izatera ez diren iritsi, hil dituztelako beren lehenengo haurtzaroan, ez? Baina bada momentu bat, paniko moral horretatik arago, ez? Gizarte batean sortu daiteken eskandalutik arago, ama horrek nola ingo zuen hori, bueno, baina hemen biktimak ez gara gu, eskandalizatu garelako, hemen biktimak dira umeak, ez? Ukatu egin zaie bizitzeko eskubide hori, denok daukaguna, eta inorez dago pentsatzen horretan, ez? Gehiago gaude pentsatzen gure eskandaluan, hori askotan gertatzen da, suzesoetan, ez? Gehiago gaude eskandalizatuko gara, egingo dugu espektakulo bat eskandalo horretatik, eta horrela demostratuko dugu gu hobeagoak garela, ez? Badago faltsukeria hori. Eta hemen ere konturatu nintzen hortik joaten ari zela historioa, eta horregatik, bueno, protagonistak egiten du ahalegin hori, benetako biktimengana bueltatzeko, ez? Orduan, norbaitek zerbait leporatu behar badio infantizidari izango dira umeak, ez? Hori posible balitz, baina ez da. Eiderzuk lehen aipatu duzu haserrea, eta agien eraikuntzarako materialan badago alaba horren haserrea, ez dakit denbora guztian, badago hor haserre bat, ez? Eta ikusten duzu haserre horren progresioa, nola esango nuke haserre bizian hasten dela ez hasi idazten, baina momentu batean bai, eta gero horrek beste argilun batzuk, beste bide batzuk hartzen ditu, agian erruduntasuna ere badago, eta bukatzen du maitasun gutun bat izaten, ezta? Bai, nola ipatu dut ez dik normalean idazten dudala gaiekin, liburu hau ez dut horrela idatzi. Horreko guztia, batez ere ipuigilea naiz, eta ipuiekin horrela egin dut hilabeti lan, baina justu honekin ez, oso modu impulsiboan idatzitako liburua da, eta oso ondo jakin gabe noran indoan, neukan ideia atxo bat, baina eta adibidez, uste aipatu dela, ez, saiatzen zara ulertzen idazten duzunaren bidez zerbait, ez? Eta liburu hau horren adibide bat da, saiatzen zara ulertzen zerbait, kasu honetan aitarekiko harremanaren, korapilo batzuk zein direnez, baina nik uste askotan ez zaizula oso ondo zer idatzi duzun. Eta liburu honetan adibidez pentsatzen nuen, bukatu nuenean, errua sentitu nuen. Ez deno aipatzen nuen, ez? Errua, traizioa, ez? Eta niretzako oso liburu makurra zen zentzu hortatik, sentitzen nuelako, eta ni gainera, ezagidean hitza, emozio, hortik idatzi nuen, haserretik idatzi nuen, eta orduan iritzintzen makurra zentzu hortan, ez? Hau, eta gero, jendea, lehenengo irakurleak esan ziaten, maitasunare bat zegoela, nik ez nuen arrastorik ere. Horre, eta egia da nik arindua sentitu nuela hori jakin nuenean, eta hori ikusi nuen. Ero konturatu nintzen bazegoela. Baina nik idatzi nuenean, ez nuen behin ere pentsatu maitasuna egon zitekenik. Agian idazten dezunean, irakurtzen dezunean bezala, sedimentatu egin behar du, historia baita ere, ez? Eta joaten zera beste ari batzuk ikusten, edo ulertzen, edo lotzen. Eta ero ezagitek, Katixaren kasuan ala gertatzen ez, baina idazketa bera nik uste dut askorentzat, eta ni hor sartuko nintzateke bada, ez, aipatu dut, ez, baina ulertzeko modu bat, ez, orduan, bukatu arte idazten, ez ez ulertuko. Edo igual prozesuan joaten zara gauzak ulertze, baina iluntasun batean ari zara, orduan, ezakizu ondo, ez, zer dan. Bakizu zerbait dagoela, eta bidea gutxo gora bera, eta baudela hor neoizko hitz batzuk, ez, ontaz ari zara, ez gehiagi urrutiratu, ze ontaz ari baldimazea, eta personaje iritsiko ze, bale. Baina benetan ez, iritsi arte, bukatu arte, nire hori askotan gertatu zait.
Askotan gertatu zaitez. Ulertu, hostia, idatziet, Horra, esate, azkenean irakurle bat gehiago naiz, ez? Idazlea uste dut irakurle bat gehiago dela. Bai, berdin gertatzen zaizu, Katixa? Zure irakurle propioa bihurtzen zara? Bai, erabat. Erabat identifikatuta sentitzen naiz idazteko modu horrekin, bestera ere oso aspergarria litzateke idaztea. Bueno, nuke idatzeko, zila oso argi baldin badokat buruan, ez? Edo beste zerbait idatziko genuke, beste liburu mota bat, ez? Bai. Baina fikzioa idaztera bultzatzen nauena, ni behintzat da bilaketa, ez? Intuizio badago, baina ez dakizu nora zara matzan, orduan, misterioa eta bidaia, ez? Eta horrek daukan emozioa, eta horrek ematen dizun adrenalina ere bai, ez? Ze batzutan, badaude momentu oso argigarriak bezala, ez? Badaude momentuak de, onaino iritsi nahi zenekien, ez? Eta honek asko esaten dit. Gero beste batzutan ez da gertatzen. Eta zuen bizitza propioetan ze pixu dauka erruak eta barkamenak? Elkarrekin lotuta dijoazte edo aparte? Ikusten dituzue? Edo ez diozue... Ni oso persona arroa izan naiz, konturatzen ari naiz. Eta orain aldatzen saiatzen ari naiz eta barkamena gehiagotan eskatzen. Baina ez dakit, batzutan konturatzen naiz jendeak ere ez duela... Ez dakit, oso komplikatu da, Ze batzutan esaten baduzu jo barkatu. Ez zintuan ofenditu nahi. Gehiago ofenditzen da persona. Gertatzen da, ez? Eta nauzu ofenditu. Barkamena eskatzea, iaia da, ofensa handiago bat. Orduan, bueno, neurriz erabili beharreko zera bat, ez? Erruanik saiatzen naiz bizitzen alertatxo baten moduan, ez? Errua sentitzen badut, bueno, guazen ikustera hor zer dagoen benetan. Beti jakinda errua soziala dela, bez? Eta gizarterik ez balego, eta eraurik ez balego, errurik eritzaketela egongo. Kontzientzia eraikitzen dugu irakasten digutenarekin. Baina, bueno, zerbaiteke horre egiten badizu, kasu egin behar diogu, bestela psikopatak ginateke, Oso, Katixak esaten duenarekin oso bat. Ez diguzte, lehenengo aldiz, barkamena benetan, modu, ezakit, benetakoan. Ezakit lehenengo aldia, baina hortik aurrera, ez, hasi nintzen, seme alabekin izan zen. Ez, sentitu ez, zerbait gaizki induzula. Eta ze liberazio ez, barkamena eskatu ezakezunean, agian txikia diren ez, eta ez dagonez, gainetiz daude gainera ez, nire oso arroa izan naiz. Eta, baina ze ondo ez, ze pake emate izun ez, batez ere berriro inezakezulako akatxera. Bai, horregatik, askotan gugatik egiten dugula ez, eta ez hain bestearengan pentsatzen. Baina bai, esatezuna, erruaren anik ere alarma bezala bizidet, ez? Eta oso interesantea da, ez? Erru du, saiatzen naiz, ez? Ez esango, esaten da gauetan egiten den kontzientzia zerketa ez dut egiten, ez? Baina horre alditzen zait, ez? Ostia, igual honekin ez duz guztiz ongi jokatu, ez? Baina horre lotxa ere badago, ez? Hurbiltzeko, ez? Orda, bueno, baina alerta bezala, bai. Bueno, denbora pasatu zaigu guri hitz egiten jarraitzeko. Pentsatzen dut galderak eukiko dituzutela beraiei egiteko. Gaiak interesantea dela iruditzen zait. Eta esan dudan bezala ikutzen gaitu guztiok. Animatzen bazeate, zerbait galdetzea. Nahi badizute bitartean egingo diet galdera bat. Idazleak zarete eta ama ere, bai, eta galdetu nahi dizuet. Erruduntasunez bizi izan dituzuen amatasuna eta lana uztarketa hori. Bai. Ezinbestean. Nik, de hecho, anekdota bat daukat, baina eiderrena da berez anekdota. Madriloa, Ez, joan zinenen erresidentziara. Bai, kontatuko. Bai. Ez, hitz egin genuen uda hasieran uste dut, eta nik kontatu nizkion nire planak Pasaiaran indoala idaztera, handagoen etxetxo batera, baina 10 egunez bakarrik, eta berak kontatu zidan, Gironan dagoen erresidentzia marabioso batera zijoala hilabete baterako, ez? Eta, bueno, asko insistitu diotela, eta urte askotan uko egin duzula, eta azkenean uda honetan joan zinela,
baina erruduntasun handiarekin aurrak hilabete batez usteagatik, ez? Eta nik esan izun, Eider, baina zenbat urte daukate zure umeek, ez? Ez daukate ja 17 urte, 17, ez? Eta benak, bai, 17, baina ze uste duzu, ez dela pasatzen? Bai, pentsatzen nuen pasatzen zela, ez? Eta nire umeek 17 urte dutuenean, kapasa izango naizela hilabete bat ara edo beste nun baitera joateko, ara baldin bada asko zo. Erruduntasunik gabe, ez? Baina, bueno, esperantza oro abandonatzeko esan zidan Eiderrek. Goratzen zu, ez? Bai, noski, goratzen dut, bai, hola. Ez da pasatzen, vamos, hori esan zidan. Ja, maten du beti sentituko garela errudun zerbait. A ber, ikustu baietz pasatzen dela, baina, bueno, ere da gauza bera, praktika falta, uste dut egiten alimentu Claro, atorren dudan igual, hori da. arazoia Hori da, pentsatzu baietz. Bai, hombre, praktikak asko egiten du. Eta haiek ondo daudela ikustea, zeure fantasia ilun horiek ez dira bete. Hori da. Bai, batzutan da gure ideia propioak ez dela errealitatea, ez da? Bai, gehienetan. Preokupazio gehienak bezala, ez dira inoiz gertatuko. Hori da. Bueno, bai, txoine, mikrofonoa hurbilduko dizute. Bai, ze streamingan ere botatzen ari dira. Bai, hori da. Kaixo, ez gauza oso labur bat, denbora guztian eukidet buruan, Ines Osinaga kantatzen duen kanta bat, Joseba Sarrionandiaren poema baten oinarrituta, eta nola errua birtute bihurtzen duen, ez? Eta esaten duen momentu baten, ez dut zertaz arrotu, ez zertaz damutu, dena dela erru banatzaileok ez didazue zertan errua kendu. Ordan, errua gauza sentimendu positibotzat edo jotzearena, ez? Eta lehen esan dezunez errua soziala dela, horrek ere baduela pixu bat. Bai, kantu zoragarria. Kantu zoragarria. Eta ni uste arrazoiarekin ere lortzen duna, edo norbaiten ustearekin, ez? Nik ala uste nun, ez? Bai, erruduntzat naukazue, baina, bueno, neria da, errua, baina neria da, ez? Horri hautsi. Eta gaina, uste dut okertzen nago, erruak iparraldean, esan duela ere, indarra, edo kemena, edo beste, zakit, ni baino gehiago dakinik, baina okertzen nago, bai, zentzu, adiera bikoitza dauka, erru hitza. Zan daiteke, ez esaten dugu erruz egiten den zerbait. Hori da, bai. Bueno, eskotarako ematen du gaiak, eh? Bai, egia da, bai. Zukatixalen aipatu nahi zenun kartelaren argazkia. Bueno, ez dakit, imaginatzen dut jarriko zutela Googleen errua eta hori agertu da, ez? Bai, berak proposatu duenaren kontra, ez da? Bai. Indarra. Indarra, esan nahi du. Ez dakit oraindik erabiltzen den, edo aintzinako adiera baden. Baina begira, erruz, klaro, nuntz pentsatzen. Eta erruki ere hortik lotuta dago, ez dakit. Ez baduzue beste galderarik. Agian bai, ez? Bai, besteren bat. Eskerrik asko etortzeagatik, eta zuei lehen esan bezala hemen egoteagatik ere. Eskerrik asko. Zuri. Eskerrik asko. Esker.